Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu pila voltaiko edo elektrokimikoi buruzko lehenengo ariketa. Ta naiz eta ariketa mota bat izatea, gehituko dizkiogu beste bi galdera. Pilei buruzko galdera guztiak sartzeko asmoan edo sartzeko helburuarekin. Pilei buruzko ariketetan, normalean horrelako ariketa bat agertzen zaizue, edo errazagoa dena, nik uste dut, pilaren irudia ja jarrita, galdera batzuk egite dituzte. Ze noranzkotan mugituko diren elektroiak, ze noranzkotan mugituko diren gatz zubian dauden ioiak, zein izango da katodoa, zein anodoa, orduan. Nik erabiliko dut hau, nik uste dut horrelako ariketak pizkatxoa zailagoak direlako, pilen ariketak ala ere oso errazak dira, baina erabiliko dut hau, eta gero baita ere erantzungo ditut beste ariketetan agertzen diren galdera tipikoenak, baina ikusten duzuenez ariketa honetan ez da agertzen pila, baizik eta zuek egin beharko zenuketen irudia. Naiz eta ez eskatu, nik egingo nuke pilaren irudia galderan ez badago, beti. Badauzkagu bi erredukzio potentzialak, eta esaten digute, pila bat eratzen dela, bi metal horien saflekin, eta bere ioien bat molar disoluzioak erabiliz. Orduan, pilaren elektrodoetan gertatzen diren erreakzioak. Orduan, badakigu ontzi batean gertatuko dela erredukzioa, espezie baten erredukzioa, eta beste ontzian beste espeziearen oksidazioa. Eta haien artean konektatu behar ditugula. Orduan, hemen ja marrazkia egingo nuke. Esaten didatenean, pila bat eratzen bada bi metal horien saflak eta bere ioien bat molar disoluzioak erabiliz, nik ja pila eraikiko nuke. Orduan, pila badaukago eraikita, ordena berdin dit, osea, nik hemen jarri dut estainuaren erreakzioa, eta hemen zilarra. Alrebez jartzen baldin baduzue, ez da gertatzen, horretarako ez dago arauik. Pilaren elektrodetan gertatzen diren erreakzioak. Horretarako zer hartu behar dugu kontuan. Erredukzio potentzialak, hemen dauzkagunak. Jakiteko zein espezie erreduzituko den eta zein oksidatuko den. Beraz, kasu honetan, zeinek dauka erredukzio potentzialik altuena, zilarra. Orduan, zilarraren ontzian gertatuko da erredukzioa. Hori jakinda, bagoaz zilarraren ontzira eta jartzen dugu erredukzioa. Badakizue erredukzioaren noranzkoaren pista ezer gehiagorik jakin gabe hemen daukazuela. Noranzko hau beti da erredukzioarena, erredukzio potentzialak direlako hauek, orduan hemendik ona beti izango da erredukzio potentziala. Erredukzioa bada da elektroiak hartu eta kasu honetan elektroi bat hartzen du bakarrik. Orduan, ontzi horretan edo elektrodo horretan gertatzen den erreakzioa badakigu. Eta gero, estainuaren kasuan, zilarra erreduzitzen bada, estainua oksidatuko da. Hemendik ona erredukzioa bada, hemendik ona, hau da, eskuinetik eskerrera izango da oksidazioa. Beraz, hor daukagu hemen gertatzen den erreakzioa. Bi elektroi galtzen ditu. Badaukagu hor, pilaren elektrodoetan gertatzen diren erreakzioak. A, eginda. B, identifikatu pilaren anodoa eta katodoa. Badakigu katodoa dela elektrodo positiboa bertan erredukzioa gertatzen delako. Beraz, zein da katodoa? Hau. Hori da katodoa. Eta anodoa. Badakigu anodoa dela elektrodo negatiboa bertan oksidazioa gertatzen delako. Beraz, zein izango da anodoa? Hau.
anodoa. Vale. Eta gero, C, kalkulatu bi elektrodo horiek eratutako pilaren potentzial estandarra. Vale, pues pilaren potentziala kalkulatzeko gogoratu. Erreduzitzen dena, edo katodoan gertatzen den erreakzioa, ken oksidatzen dena, edo anodoan gertatzen den erreakzioa, beraz. Erreduzitzen dena edo katodoan gertatzen dena da, zilarrarena hartzen dugu bere erredukzio potentziala, eta anodoan gertatzen dena da estainoarena hartzen dugu bere erredukzio potentziala, eta lortzen dugu pilaren potentzial estandarra. Vale, listo, bariketa hau erantzuta geratuko litzateke, baina planteatuko dizkizuet beste galdera batzuk. Bueno, beste galdera posible bat, eta normalean gertatzen dena da, galdetzen dutena, adibidez, D jarriko dut, zein noranzkotan mugituko dira elektroiak. Aritik, noski, bakizu elektrodoak lotzen ditugula ari metaliko baten bidez, eta orduan zen noranzkotan mugitzen diren. Bueno, pentsatu behar dugu, non galtzen dira elektroiak. Elektroiak beti galtzen dira oksidazioan. Beraz, elektroiak beti mugituko dira. Elektroiak galtzen diren lekutik, elektroiak hartu behar diren lekutara. Beraz, kasu honetan, pilen kasuan beti mugituko da anodotik katodora. Zergatik, anodoan beti gertatzen delako oksidazioa, hau da elektroiak galtzea, eta katodoan beti gertatzen da erredukzioa, hau da elektroiak hartzea. Beraz, gure kasuan, gogoratu, hau zela anodoa, eta hau katodoa. Beraz, anodoan gertatzen da oksidazioa, elektroiak galtzen dira, eta galtzen diren elektroi horiek mugitzen dira katodora hemen erredukzioa gertatzeko. Elektroi horiek ez baditu hartzen, ez da erredukzioa gertatuko. Orduan, elektroiak mugituko dira beti anodotik katodora. Anodoan gertatzen delako oksidazioa, hau da elektroiak galtzea, eta katodoan erredukzioa, hau da elektroiak hartzea. Orduan, zein noranzkotan nik marraztu dan pilan, noranzkoa, kasu honetan, izango da hobeto eskerretik eskuinera, jarriko nuen bakarrik eskuinera, baina bada ez bada, eskerretik eskuinera, Eta azalpena hori da. Eta beste galderatxo bat. Zein noranzkotan mugitzen diren edo desplazatuko diren gatz zubiko ioiak. Imaginatu, ariketa honek ez duelako esaten, baina imaginatu gatz zubia egiten dugula sodio kloruroarekin. Orduan, hemen azaldu beharko genuke, teorian ikusi duguna, bi erreakzioak jartzea, eta orduan, anodoan zer da gertatzen dena. Anodoan, erdi erreakzioa jartzen badugu, gertatzen da oksidazioa. Beraz, sortzen dira etengabe ioi positiboak. Beraz, disoluzio hau positiboa izango litzateke gatz zubia egongoz balitz. Eta katodoan zerari da gertatzen erredukzioa. Beraz, ioi positiboak galtzen ari dira edo desagertzen ari dira bakarrik disoluzioan ioi negatiboak utziz. Beraz, disoluzio hau negatiboa izango da. Beraz,
Disoluzio hauek neutro izateko, eta haien artean kontaktuan egoteko, gatz zubia jartzen dugu. Sodio kloruroko gatz zubia. Ioi negatiboak norantz joango dira kasu honetan? Pues negatiboak disoluzio positibora, vale? Erakartzen direlako. Eta positiboak disoluzio negatibora. Beraz, kasu honetan, Cl- ioiak estaino disoluzioa neutro izateko eskerrerantz desplazatuko dira eta sodio positibo ioiak zilar disoluzioa neutro izateko eskuinerantz desplazatuko dira. Bueno, eta honekin ikusi ditugu galdera posible guztiak. Vale? Uste dut ez dudala zer ahazten, gero sortzen bazaigu ariketa batean beste galdera posible bat, pues bueno, erantzungo dugu arazorik gabe. Baina, printzipioz, honekin pilen arazo guztiak konponduta egon behar dira.